Bizitari buruz, eta hori zen da gazetari guztien galdera nagusia, esan behar dago, gora beratzu izan dela. Hasierako egune, larun bat, baneko jentin erantzune oso txikia izan zen, egia zen, bai antolatzaileek eta partatzen da benak urbilitasun ere izan zuten, edo izan genuen, jentiaren erantzunaren bildur, baina gero igandea eta aztelenien eta ikusi dugu jendearen erantzun hori gorantza joan dela, eta azkenengo urtitako, ezinetako jenteko purua urbildu da Durangora. 76 aurkezpen egin ditugu, 200 bat sortzaile pasatu dira, eta pasatzen ari dira, sortzaileak oso ondo portatu dira, oso gustora egin dute beraien ekarpena, eta oso pozik agertu dira espazioarekin, ahotseneak eskaini dien espazioarekin, hartzaileek zer esanik ez, momentu batzuetan, egun batzuetan txiki geratu izan da ahotsenea, jentea kanpoan geratu izan da. Hor, filosofia bat dakagu. Idazle famatu batek saldulik 1500 liburu, eta idazle barri batek igual 1 liburu. Eta kultura matematika zesta, eta askotan pentsatzen dut, eta ni bezala gehiagoek, horrek 100 liburuk askotan meritu gizotekola 1500 liburuk mino. Azokako lehen egunean izan Xabier Lete eta azken hitzak berari eskaintzea nahi dizkiegu. Azokako parte izan da urte askotan, omenaldia egin zitzaion, eta azokako egun guztietan esan behar dugu gurekin izan dugula. Eskerrik asko Xabier Lete.